Eguerdion guztioi, gaurkoan Aietz plazan elkartu gara gure komunitatearekin bat egin eguna ospatzeko. Gaurko egunari heldu baino lehen, gaurkotasun politikoari erreparatu nahi diot. Datu eta inkesten zurrunbilaren aurrean gizarteak dituen beharrei erantzuna emateko lanean ari da EH Bildu. Etxebizitzaren aferaz ari gara, bizitzaren garestitzeaz, gizarte babesa handitzeaz, edota gure ekonomia eta enplegua sustatzeaz besteak beste. Interes alderdikoiek alde batera ustea eta herritarren mesedetera ekimenak aurrera ateratzea nahi dute herritarrek, eta horretan ari da Euskal Herria Bildu. Ez gara hauteskundeetan pentsatzen ari, datozen belaunaldietan baizik. Etxebizitzare dagokionean, EH Bilduk posible 30 proposamena aurkeztu dugu dagoeneko. Guk neurri honen bitartez, parke publikora 30.000 etxebizitza berri gehitu nahi ditugu. Guk ez dugu etxebizitza finantza aktibo gisa ulertzen, bere funtzio soziala lehen etxe behar duen eskubide gisa baizik. Eta zein da helburua? Prezio merkeak bermatzea eta etxebizitza publiko handi bat eratzea baita. Erantzun hori udal mailan ere ematen ari gara, eta adibidez, Gasteizen, gazteentzako etxebizitza babestuaren bloke bat eraikinez, edota hutsik dauden etxebizitzari ondasun higiezinean zerga erkargua aplikatuz. Neurri horiek eta beste batzuk jendeak hainbeste eskatzen duten bizi segurtasunari erantzuten diote. Bizitzaren garestitzea eta ezinezko prezioaren aurrean EH Bildun etxebizitza eta bizitza duina lortzea bilatzen dugulako. Orain dagokiona denbora aprobetxatzea etxebizitza eskuratzeko aukera bermatzeko egin behar dena egiteko. Eta hori ere tokian toki egiten dugu. Gure bizilagunei bizikalitate gehiago eta hobea eskaintzen ari gara. Eta hori lanean ari den komunitate indartsu bat dugulako da. Gaur bat egin eguna ospatzen ari gara Gasteizen. EH Bilduren komunitatea biltzeko eguna. Euskal Ezker Independentistak herri honen alde lanean jarraitzen duelako ospatzeko. Gaur hemen bilduta garenok gure bizilagunei erantzunak eta irtenbideak eskaintzeko lanean ari gara. Izan ere, EH Bilduren markaren atzean milaka eta milaka pertsona konprometitu daude, eta egunez egun onena ematen dute Gasteizek eta Euskal Herriak aurrera egin dezaten. Gure udalerriaren ditugun erronkei erantzunak eskaintzeko lanean ari gara. Hala nola, etxebizitza eskuratzea, zerbitzu publikoak indartzea, transizio ekosozialari ekitea eta gure bizilagunen bizikalitatea handiena. Horretan ari gara eta horretan jarraituko gara legealdi hau amaitu arte.